Gu Agurtzan eta Jone Lustondo gea, eta urte asko damazkigu trikiti munduan, gaztetatik hasi ginean ikasten, nila jakin ibilintzan ikasten, Jone bere kasaka ikasi zon, autodidakta dela esango genuke, eta hasiera batean herri mailan jotzen genuen, gero txapelketetan parte hartzen, irratitako trikiti saiotan, eta disko partekatuk, eta azkenen geneukan egiterreneukan gauza bat, eta hori disko egitea erazan. Idea aspalditik geneukan burun, baina ez dakit bultzada behar gendula esango nuke, eta azkenen aurten etorri da bultzada Martinen eskutik, berak deitu zigun, bazitugula abesti batzuk guk interpretatzea nahi gustoko lutzaiokeenak, eta horren harira geleitu ginean, eta pixka prestatzen hasi ginean, eta gero aldi berean, diskotxeak apostu indu gure alde, eta azkenen pila jarri eta lan hau prestatu dugu. Prestatu deuna esan behar da, izan dela, gure helburua disko honekin, pixkat trikiti munduari ere pieza berriak, repertorio berria gaineratzen diogula, erritmoa asko zaintzen dugu eta dantzarako segokia dira, baina aldi berean melodiare zaindu dugu eta oso entzun erresa dira, eta dantzan egin iztonantzako ere, nik uste disko oso atsegina gelitu dela entzuteko. Eta, gero aldi berean, baina izan dugu gure Legazpiar izaera hori azaleratu edo, isladatu diskontan, gure Legazpien jaioa gea, eta, Legazpi beti Burdinarekin lotura handia eduki du, eta abesti bat badauke Junkerak eginakoa baita, eta hor, pixkat historia horik Burdinizko kategia dauka izena gaina, eta hor historia horretan, abesti horretan, Aiona pasarte batzuk sartu ditugu, Aiona zanena, 89 urte zitula egindako elkarrezketa bateko zatitxo batzuk sartu ditugu. Nola bat ere, Burdinarekin dagoen lotura horri, adierazi nahien, beak baserria lan egiten zuen, baina baserriko lana fundiziokoarekin uztartu zuen, eta hor fundiziotaz ari da, neratxeak hor lan egin zuen fabrikan, esateko Gazaleko zebrabide hori pasatzen da, bukatzen den hortan, atea zan, neratxea hortik sartzen da zan unero lanea, gure zuzenean ez balema da zeharka, mundu horrekin ari geha lanean, mundu horretan, eta orduan pixkat hori izan da pixkat nahi izan duguna, eta gero kolaboratzeiak eta guzti hori ere zaidu dugu Legazpiarrak izatea, eta... Gero, Agurtzanak esan duen bezala pixkat oso gantzagarriak izatez gain, pixkat begira hori pixkat zerbait entzungarria eta entzun erreza izan zein da, hortako indeuna da, kolaboratzeiren gana jo, eta horra hautatu ditugu punta-puntako musikariak, Xabier Zeberio, Michel Longaron, Gurutz Bikuña, Amaiur Jarabile, gero Josu Salbidek lagundu digu, gero, Kriskitina sartu ditugu doinu pare baten, Gabriel Alzugara eta Elena Aristorena, gero baita Leturiak lagundu zigun, Kepa Junkerak noski, eta gero baita ahotsetan pixkate hori zaindu nahi izan dugu, eta hor duok eta iteko Nacho Felipe, Estitxu Pinatxok, eta gero Xabier Barriolak laguntza potentea eman digu, eta nik uste oso entzun erraza da, eta oso politia, eta nik uste ondo etorriko dela pixkate berritzeko trikiti repertorio eta trikiti munduko saltsa.